ezabatuko ote ditut. Elkartu ginenetik, hirurok oso motibatuta gaude, egon gera lan egin dugu, gaiak apasionatu egiten gaituelako, Jose Azurmendi, Angela Davis, Judith Butler, Simone de Beauvoir, Jule Goikoetxea eta beste hainbat autore, elkarrizketan jarri nahi ditugu, uste dugulako, hor, eztabaida gai oso politia daudela, horren bueltan, bizipen eta elkarrizketak eta gogoetak era oso politi batean josi daitezkela. Asmoa da, esan bezala, elkarrizketa hori garatzeak. Ikusten dugu autore ugarik heldu diotela eta geroz eta autore gehiago heldu diotela elkarrizketa horri. Magma polit bat dagoela, izan daiteke tesi forman, izan daiteke artikulu forman, hor badagoela, motivazioa badagoela eztabaida eta gogoeta gai bat, ezta? Eta gu horri heldu nahi diogu, edukiz, lehen aipatu den bezala, ezta? Kaso, fikziora joaz, egoera edo estena jakin batzuk irudikatuz eta horien bueltan elkarrizketan jarriz, eta horrek ekarpen bat egin nahi dugu, bai edukiz eta bai formaz ere, orain arte, magma horrekiko elkarrizketan, orain arte berritzailea dan estilo batean helduz elkarrizketa horri. Kontestu historikoa pixkat argiago dago, porque Jose Azurmendin bizitzan kokatzen dugu, Angela Davisena ere nahazten den bitartean, eta gabiz hor hiriak aukeratzen, hirietako taberna batzuk, hirietako espazio batzuk emoten dozkuena koartada bat kontatzea nahi duguna kontatzeko. Eta fikzioak emoten daben askatasun horretatik ia zer urtetzen den. Jose Azurmendiren aipu batzuk literal agertuko dira, bere poema batzuk bebai, inkluso Angela Davisen autobiografietatik eta bebai bagabiz jasotzen, eta oin kokatzen, erabakiak hartzen, eta astira. Han bakarrik sentituko naiz etxean. Ainoak planteozten nien, beti proiektu berriak eta entzuteko prest, eta zauzten nien Sorben Bekara igual orkesteko batera, normalien komikiak eta beti idatzi ingoaz nik, orduen hau kurioso esan, eta nik les nahen ezagutzen, eta baina, azkenengo hietan indogun eta kedadetan eta sortzeko momentuek asko disfrutau dugu, usteot, eta horregaitik aurrera, bai? Eta holan planteau dugu, lan talde moduen, komikitxo polit bat urten aldala, uste. Bada oso bozeto batzuk, orrialde batzuk marraztute, Bekara orkesteko bai eskatzen zien baldintza kontuen hartuz, 6 orrialde zien orkestu ginuzenak, eta tono bat badeko, hori humoretik eta trasu aldetik, estilo grafiko aldetik, pizkat zikine igual dan trasue, lehen nahi ikesan dauen moduen apurat akademizista tonotik apurat kanpo, eta hori egin duguna postu. Ni gehiago nator gidogintzatik ikusentzunezkoetatik, egia da komikiak eta ikusentzunezko badekila bebai, parte bat komunien edo antzekotasun batzuk, badalako fikzioe pentsatzen dutenean estenetan pentsatzen dut, eta kasu honetan komikiak badekolako mugarik eza ez, esteko gauetan filmatzearen zaintasunik, ez? Pentsatu aldi estenak pizkat infinitamente, eta askatasun horretatik planteatzen dabiz komikia, eta momentuz divertigarri izaten dabe, egia zen.